Zarkoguna dela eta, ba, hemen Bilbao nahi eusko jarraitza duen delegazio honetan bildu gara, ba, berriz ere salatzeko, gizarte laguntzak murrizten ari diala, nahiz eta otarako amaika trikimailu erabili, baina murrizten ari direla, eta horren ondorio direla, ba, orain txerretan langabezian dauden, ba, pertsonen artean, eguneko 45ak ez du inolako dirurik jasotzen hilabetean, maileran, eta horrek ekartzen digun egoera da, ba, orain txu bertan, ba, adibidez jantoki, gizarte jantokiek, eguneko 40ko igoera izan dutela, eta gaur egunean, 35.000 familia direla, jantoki hauetara joan behar dienak egunero, ba, jatera, eta bestaldetik ere 2008tik aurrera, ba, 11.000 deskabetze eman direla EAN, bertoko autonomia elkargoan, eta hau ere, ba, diru laguntzen hori horien murrizketan dutela funtsik dutenena. Bestaldere goratu nahi genuen, darun bat ontan, Jesusen bihotzetik atera eta boste erdietan, ba, pentsioen aldeko eta manifestazio bat egingo dala, eta nahi genuen ere gogoratu, ba, gorko egunean, diru laguntzen inguruan ere, edo diru laguntza jasotzen duten jendearen eren bat pentsioduna direla, eta horrek esan nahi digula, ba, gehiengo horrek, ba, jasotzen dituen pentsioak, ba, pentsa nolakoak izango diren, laguntza behar badituzte pentsio horiek dignifikatzeko edo diru kopuruz igotzeko.